egun gogorra. Bai, ni ere oso nekatuta nago. Zer moduz daukazu bizkarra? Tira, pixka bat hobeto. Eta garrantzitsuena. Zer? Ostirala, astea bukatu dugu. Bai. Gauerako planik? Ez nago ziur. Seguruenik lagunekin joango naiz plazara. Afaltzera? Otartekoren bat, edo... Ikusiko dugu. Zuk ze asmo duzu? Ni etxean geratuko naiz. Etxean? Realak jokatuko du gaur, partida ikusiko dut. Motel. Futbola ez da garrantzitsua. Ez da futbola. Reala da. Zuk esaten baduzu. Tira, bihar zer. Bizikleta? Konforme. Zerrutan geratuko gara? Ez dakit? 8:00. Ara bestea. Zer? 8:00 oso goiz da, eki. Utzi lopiskat egiten. Bueno, 9:00. Askoz hobeto. Primeran. Bihar arte bat, txo. Bai, bihar arte. Beñat, gauean zintzo, Afaldu eta etxera, bestela bihar goizean. Zuk ere ondolo egin, bada ezpada. Agur. Aio.